Ongi etorria Katalin Elizalde ikastetxeko keihatira! Katalin Elizalde ikastetxeko ikasleak gira. Ikasurte hontan ere keihatea abian jarriko dugu eta hontakoan gure lehen saioarekin heldu gira. Irailetik abendura bitarte gure ikastetxean izandako gertakariak aipatuko dizkizuegu. Lehen saioko aurkezleak gu izanen gara. Aiur, Maina, Aize eta Lilia. Irratsaio hontan kolegioko berriak, elkarrizketa bat, musikaren tartea, kirol albisteak, txisteak, horoskopoa eta agenda izanen ditugu. Gure helburuak jendeei gure proiektuen berri ematea, kolegioari buruz gehiago jakinaraztea eta zuekin, gure entzuleekin, momentu goxo bat pasatzea da. Aurkezpen txiki hau eginik albisten tartera pasako gara. Beraz orain, hitza gure lankidei pasako diegu. Gure albiste emaileak Paula, Ima, Xana, Aira eta Oiane izanen dira. Irailaren 10-tik 12 bitarte, 6. mailako ikasleak Ondarruko ateraldia izan zuten. Bertan, 2 gau pasatu zituzten eta eginako ekintzen artean, Jadisu irratia, Portuko Jambi, Arraun eskola eta Ondarruko gaztetxea bisitatu zituzten. Ateraldia asko maitatu zuten eta gogoz dira berrit bueltatzeko! Ikasleek bultzaturik aurten Katalin Elizalde ikastetxean Brigada Berdea proiektua abiatu da. Oraingoz baratze bat egiten hasi dira ikastola ondoko lurra pixkanaka irauliz. Antzinago beste proiektu batzuk martxan jarriko dituzte, beraz aurrerago informazio gehiago emango dizuegu. Iraila eta urria bitarte, aurten ere gelen arteko txapelketa abiatu da. Aira hartzeetan joko eta txapelketa ezberdinak antolatu dira aurtengo ikasturteko gela azkarrena zein den erabakitzeko. Kirolen tartean informazio zabalduko dizuegu. Aurten ere jala hastea burutuko da ikastetxean. Ikasleak taldeka eta gelaka nahasirik gai baten inguruan lan eginen dute eta ondotik denen ezagutzak trukatu ondotik proiektua irakasleen aintzinan aurkeztu beharko dute. Ea aurtengo gaia zein den. Abenduaren 3 Euskararen eguna ospatuko dugu ikastolan. Egun berezi hau nahiera eguna egiteko baliatuko dugu, modu honetara egunean zehar joko eta zaile ezberdinak izanen ditugu ikasleek. Aldiz, urtarrilean, 4. mailako ikasleak Parisera joanen dira kultur astearen barne. Kasu honetan, aste oso bat pasatuko dute eta eginako ekintzen artean, hala nola, zientzia museoa bisitatuko dute. Ze xantza! Irailaren 14ean Donostian Kontxako bandera Arraun txapelketa izan zen eta gure hezkuntza aholkulari den Joana Altzuet txapeldun gelitu zen Arraun lagunak traineruarekin bera patroi izanik. Ikasle guztien partetik zorionak Joana! Azken albistarekin loturik, aukera ona iruditu zitzaigun Joanari elkarrizketa bat egitea. Gisa hortara, Arraunaren inguruan galdera ezberdinak pausatu genizkion eta kirologen inguruko zalantzak argitzeko aukera izan genuen. Jarraian, gure lankide Jonek Joanari egindako elkarrizketa entzunen dugu. Erne Belagiak! Egunon Joana, ongi etorri eta mi esker etortzeagatik. Bai, egunon, mil esker zuri. Galderak pausatuko dizkizut. Lehenik, zer eman zizun Arrauna hasteko gogoa? Hasi nintzen kolegioan, antolatu zuten iniziazio egun bat, eskalada eta Arraunaren artean egiten zena. Eta hola hasi nintzen lagunekin joan ginen egun pasa, eta azkenean hainitz maitatu nuen. Eta horren arira, gero inskribatu nintzen Donibane Loitzuneko klubean. Ados, zenbat urtetan hasi zenuen Arrauna?
Orduan kolegioko ez dakit azken aurreko urtean izan zen, orduan 14-15 urtetan urtik bai. Ados, nolako entrenamenduak dituzue? Orduan, nik patroi bezala pixkat entrenamendu desberdinak ukan ditut aurten, baina orokorrean entrenatzen gira 6 aldiz astean. Aste artea zen gure pausa eguna. Astean zehar lana eta gero 6 aldera eta aste buruetan goizetan, ez badugu estropadarik. Eta 6 aldiz astean, normalki hasten dugu abendu arte edo azarotik abendura 5 entrenamendurekin, eta pixkanaka joaten dira entrenamenduak gogortzen eta gehitzen. Hitz batean nola definituko zenuke zuen taldea? Grina duena, ez dakit besterik zer egan, bai, indartsua, bai. Zure taldekideekin entrenamendutik kanpo ikusten ote zarete? Bai, ikusten gira, ikusi nituen dola biegun, behiz. Bai, ikusten gira, lagunak bilakatu gira. Ez, afinitateak sortzen dira denetan bezala, batzuekin beste batzuekin baino gehiago, baina bai, lagunak gira, bai. Arraun munduan zein dira zure erronkak? Hor, erabaki dut utziko nuela, beraz, nire azken urtea izan da aurtengoa. 8 urte zibili naiz traineruan, lehenago gazteagotan, barkutikiagoetan ibiltzen bagira, baina traineruan hainbesteko entrenamenduak egiten eta 8 urte zibili naiz, orduan aurtengoa azkena izan da. Aspalditik entrenatzen ote zineten Kontxako banderarentzat? Bai. Ez bakarrik Kontxako banderarentzat, ligarentzat ere lehenago. Azaroan hasten dugu sasoina entrenamenduekin. Orduan entrenatzen gira azarotik ekaina bukaera arte eta uztaila hasieran hasten da liga. Orduan hor ditugu aste bururu estropadak. Uztaila, agurila eta iraileko lehen asteburuan ere. Eta gero liga bukatzen da eta Kontxako estropada egiten da igande eta iraileko bilen igandeetan. Ze emozio sentitu duzu Kontxako bandera irabaztean? Emozio hainitz, biziki poz handi bat, niretzako jaun munduan baita Kontxa irabaztea, irabazten alden gauzarik handiena, orduan rekonozimendu hainitz ere sentitu dut taldekideekiko, entrenatzailearekiko eta sustengatu nauten lagunta familiekiko. Eta biziki unkitua izan naiz bai. Nor izan zen zure txikitako idola? Ez dakit. Ez dut erantzunik egia jan, ez dutukan idolorik nik. Eta orain? Ez da ere. Ez dut uste. Begiratzen ditut hainitz kirolean eta ari diren taldeak, ekipak eta baina ez dutola pertsona bat buruan ez. Bukatzeko, zein ote da zure musika talde gustukoena? Ibilbedi, jango nuke. Beste batzuen artean. Mila esker hainitz. Mila esker. Joanaren gustu musikala jakinik orain musikaren tartera pasatuko gara. Lehen irratsaio hontan Ibilbedi talde nafarrari eskeniko diogu gure tartea eta taldea gure lankide Elisak eta Loreak aurkeztuko digute. Irun berri, Zangotza, Erriberri eta Iruñeko 5 lagunek osatzen dute taldea. Taldekideak, Amets Aranguren ahieta, saksoa ahotsa eta tekatuan, Eder Eskaler, baterian, Ibai Osinaga, ahotsan eta gitarran, eta Areta Sinosiain, biolinan eta tekatuan dira. Haien lehen diskoa berandu baino garaiz deitzen da, 2019ko ekainean argitaratua. Ibilbediren gai nagusiak kantuetan maitasuna, dudak, sorpresak, galderak eta bizipenak dira. Haien albumak onakoak dira. Berandu baina garaiz, 2019an argitaratua, Beltxarga beltza, 2021an argitaratua, eta Goldea, 2023an argitaratua. Talde izigarri eder bat da, ahots eta instrumentu ederrekin. Azkeneko usopopen egon ziren.
Orain entzunen dugun kantua, Ibilbide diren orain bat gara kantua da. Behatzakoz lehioa bero gaur inoiz ez da gero bigara zutabe bat bi erro lau begi, lau esku dilepo bihar kantatu ezin gaur kantua nauzu zara naiz gara Soilik izara, gau kantua nauzu, orain bat gara Biak kantatu ezin, gaur kantua nauzu, zara naiz gara Soilik izara, gau kantua nauzu, orain bat gara Zapean bildu duzu ahotsa Inork ez gaitu ezagutzen Negua da, eta zu hotzik egiten Leio ireki bat, zalantza guztiak argitzen Bihar kantatu ezin, gaur kantua nauzu, zara naiz gara Soilik izara, gaur kantua nauzu, orain bat gara Bihar kantatu ezin, gaur kantua nauzu, zara naiz gara Soilik izara, gaur kantua nauzu, orain bat gara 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 Bihar kantatu ezin, gaur kantua nauzu, zara naiz gara Gainetik soilik izara, gaur kantua nauzu, orain bat gara Bihar kantatu ezin, gaur kantua nauzu, zara naiz gara Soilik izara, gaur kantua nauzu, orain bat gara Bihar kantatu ezin, gaur kantua nauzu, zara naiz gara Behin ibilbe diren kantua entzunik, orain kirolen tartera pasako gara. Irailean eta urrian gelan arteko txapelketa bat burutu da Katalin Elizalde ikastetxean. Jarraian beraz, kirol eta joku ezberdinetan izandako txapeldunak jakinaraziko dizkizuegu. Ikastetxean kirolen inguruan izandako berri emaileak Lucy, Odei, Elisa eta Mikel izanen dira. Hoja hauek eginiko tartea. Majazki txapelketa bostako ikasleak nagusitu dira eta aurtengo txapeldunak Bixente Ibarburu, Unai Zamora eta Argi Futs izan dira urrenez urren. Bixente ere ikastolen arteko komiki txapelketa irabazi zuen, beraz dagoeneko bigarren saria lortu du jarraian. Zorionak Bixente! Ping-pong txapelketan aldiz, 6. mailako eta 5. mailako txapelketan 5A gela atera da garaile. Talde hau osatu duten ikasleak, Odei Larbur, Julen Lojanzena eta Odei Labin izan dira. 4. mailako eta 3. mailako txapelketan aldiz, 3B gela atera da garaile. Talde honetan parte hartu duten ikasleak, Julen Lamot, Aiur Elizondo, Aize Beli eta Naia Bidegoen izan dira. Zorionak txapeldunei!
aurkeztu ziren txiste guztien artean, 4. mailako Paola Etxarten txistea atera zen garaile. Ikasle guztiak bajez lehertarazi gaitu eta bere txisteak 4A gelari puntu andana bat eman zizkion. Zorionak, Paola! Pilotan 6. mailako eta 5. mailako txapelketan 5A gela atera da garaile berriz ere. Talde hau osatu duten bikoteak Odei eta Elisa, Argi eta Lorea eta Julen eta Tesa izan dira. 4. mailako eta 3. mailako txapelketan aldiz 4A gela atera da garaile. Talde honetan parte hartu duten bikoteak Iban Fagoaga eta Esti izan dira. Zorionak bikoteei! Behin kirol albisteak entzunda, orain momentu iringarri bat pasatzea proposatzen dizuegu. Horretarako, txisteen tarteari emanen diogu pasa. Guri bajez lehertarazteko arduradunak Leire eta Lizon izanen dira. Kartzelara iritsi behia den batek galdetzen jo beste bat. Eta zu, zergaitik zaude hemen? Ez ditatelako ateratzen uzten? Ume batek erraten jo bere aitari. Aita, utziko aldidazu telebista ikusten? Bai, baina piztu ez. Ume batek erraten jo bere lagunari. Lagun, nire aitak 10 urtetan ez du hila moztu. Zer da ba, artista bat da? Ez, buru soia. Behin bajez lehtu eta gero, orain horoskopoaren tartera pasako gara. Jonek, Elisak eta Laiak aurkeztuko digute tarte hau. Hortaz, zuen zeinua iristean erne egon eta ea zeitorkizun izanen duzuen. Kantzer. Osasunaren inguruan ongi estali bestenaz oztuko baizara. Lagunekin ez zaudenean liburu bat irakurtzeak ongi eginen dizu eta emaitza onak ukanen dituzunez, bakantzetan atseden hartzeko baliatu. Aria. Osasunez ongi egon nahi baduzu, hobe duzu beti paltoa gainean eramatea. Bestenaz oztu egingo zara. Libra. Palan jokatzeko ohitura handia daukazu. Hortaz osasun aldetik ez duzu inongo arazorik izanen. Daukazun jajerarekin lagunekin arazo bat baino gehiago izanen duzu. Leoia. Neguan ilunabarretan etxean gelditu fite ozten baizara. Oporretan agian lagunen gandik urrunduko zara. Bakantzetan momentu ona da matematikako oinarriak indartzeko. Eskorpioa. Goizero oinez itzuli txiki bat egin beharko duzu osasunez egon nahi bauzu. Bideo jokoetan denbora gutxiago pasatu behar duzu eta lagunei arreta gehiago ezagri behar diezu. Zezena, osasunez ongi zaude, hala ere kirola gehiagotan egin behar duzu. Lagunak gutxi baina onak daukazu. Kurtsoetan langilea zara, beraz azken ebaluaketak erraz gaindituko dituzu. Birgo, osasuntsuago jaten hasi beharra duzu, ez baduzu arazorik izan nahi. Lagunak badauzkazu eta neguan momentuko osoak pasako dituzu haiekin. Historiako filmak ikusi kolegioan ikasgai hontan oso galdoa ibili baizara. Sagitarius, aire hartzeetan kirola egiteak lagundu egingo dizu osasuna mantentzeko. Fite aserretzen zara, beraz behin baino gehiagotan aserretuko zara lagunekin. Gemini, ikasturte osoan ez zara erituko. Kanpoan denbora gehiago pasa ezkero lagun gehiago egingo dituzu. Ikasturtean lan gutxi egiten baduzu, udan lan egin beharko duzu. Behin horoskopoa entzunik orain agendaren tartera pasako gara. Ez daukazue plan berezirik, beraz erne egon, agenda tarteari urrengo asteetan gure inguruan izanen diren kontzertu ikuskizun eta tailigen berri izanen baituzue. Abenduaren 28an, Saran, minan antzizlana izanen da ikusgai.
Emanaldia kiroldegian izanen da eta tenorea atxaldeko 5 izanen da. Ametzartzailu zen liburuan oinarritutako ikuskizuna inguruko egietan ere emanen da urrengo egunetan. Baztango zapatillera musika elkarteak dagoeneko bere neguko urtaroko egitaraua kaleratu du. Hortaz, urrengo hilabeteetan zuzeneko musikaz gozatzen alko duzu ELBTko egian. Urrengo emanaldien artean abenduaren 3 naiz presidente taldea hariko da. Abenduaren 20 Donibane Garaziko sak taldea eta urtarrilaren 10 naiz talde xaratarra hariko da. Azaroaren 7tik 9 bitarte aurtengo Lujama edizioa ospatuko da irratin. Laborantza errikoiaren aldeko besta honetan mintzaldi eta kontzertu ezberdinak izanen dira. Agertu Euskal Herriko laborariei zuen sustengoa erakustera. Dakizuen bezala, urriaren 30 Gau Beltza festa ospatzen da. Gau Beltza hilen besta da. Batzuei ezagunagoa zaizue Halloween besta izenean. Normalki etxez etxe ibiltzen gira. Gonsokiak galdetzen eta mozojotzen gira. Kalabazak eta kandelak ezartzen dira bidean edo apaingarri bezala etxeetan. Azaroaren 11 Ainoako elkartetxean silaba bertso txapelketako lehen fasea burutuko da. Azaroaren 28an Larzabaleko espelitenean Sorgina Banaiz filmaren proiektazioa eta solasaldia izanen da, Asisko Urmenetaren eskutik. Beraz, filmaz gozatu eta honen inguruan edozein galdera egiteko parada ona da. Agendarekin amaitu ostean, gure aurtengo ikasturteko lehen saioaren amaierara iritsi gara. Espero dugu asko gustatu izana. Martxoan berriz ere zuengana bueltatuko gara ikastetxan gertatutako gertakariak zuei helarazteko. Espero dugu gurekin tarte gozo bat pasatu izana, atxiki zuen irratia pizturik itzuliko baikara! Mil esker jentzuteagatik eta urrengo aldira arte!